Alu! Idoia Txoperena naiz, agian beste leku batetik ezagutuko nauzuen. Adibidez, bitan irabazidet nire herriko pala txapelketa. Bueno, Lilatoian trampa egin zuen aurreneko emakumea izan ni. Bueno, pues bi urgune batean esia saldatu nun ta 4 kilometro aurreratu nituen. Eta helmugara iristean inor konturatu etzenez, 3. pastua! Eta hau ez dak inor, baina ni izan nintzen natilen erdian Gaieta Maria jartzea pentsatu zuena. Hauza historia luzea da. Eta behin EH Bilduko bideo batean atera nintzen posta bidezko botoa eskatzen. Sekulako arrakaste izan zuen bideo horrek. Baina sekulakoa, Txuba Murugarren azken diska baino askozaz arrakasta handiagoa. EH Bilduk lehen aldiz... EH Bildu lehenengo aldiz irabazi zuen posta bidezko bozken artean. Eta bueno, oso momentu garrantzitsua izan zen niretzako, zen pentsatu nuen agian nerea kamararen aurrean egotea zela, eta agian interesatuko lizaitzuekela banik kontatzeko dauzkadan gauza guztiak. Eta gero, youtuberren mugimendua ezagutu nuen, eta ala, doble tirabuzon karpado eta barruraino. Eta bueno, bemenago, zuen aurrean. Bueno, ikusi ditut euskerazko beste youtuber batzu badaudela, baina gure artea, bastante, sin más. Bueno, saiatzen dira eta hori guztia, baina, nola esplikatuko dut. Imaginatu, Inigo Urkulluk YouTube kanal bat irikitzen duela. Hori, kartoizkoak ematen dute. Jazta, Frantzia goturra. Bueno, umeak dituzten gurasontzago perfecto datorki, Lehen Frantzia goturra erabiltzen zuten, beraien umeak lokartzeko bakizue, helikopteroan soinu hipnotiko horrekin, baina uztailean bakarrik. Orain, euskal youtuberri esker urte osoan zer zuen umea lokartu ahal izango duzue. Bueno, broma da, onartzen eta estrategia puntua zela haterrak lortzeko. Esara berriak esan duen bezala, haterrik gabeko youtuberra, motorrik gabeko, Land Roverra. Haterrak esaten da. Land Roverra, Land Roverra, Bueno, lehen da biziko bideo honetarako youtuberen artean bolo dabilen ariketa bat egingo dut. Bolo, zego gonekan itzori esateko. Draw my life! Nere biografia Euskal Herriko egoera politikoak erabat markatutakoa da. 1984ko abenduaren 18an jaio nintzen, Gernikako estatutuak 15 urte betetzen zituen egun berberean, Astigarragako familia zoriontsu batean. Familia zoriontsua ni jaio nintzelako izango zan, zen gurasoak krisi gogor asko igaro zituzten. Azkena 1986an. Betikoa, biak ziren nolabait esateko jeltzaleak. Baina earen zatiketa gertatu zenean, ama Garaikoetxea guapoaren alde jarri zan, eta aita Artzaiusekin tinko. Uste dut tia banandu egin zirela. Baina azkenean konpondu zituzten beraien arteko aldeak eta are pasio handiago segizuten harremanarekin. Aurrena nire aizpa jaio zan, Lorea Txoperena, 1988an. Eta handik 6 urtetara, ni! Esaten dute gure garaiaren antza handiagoa daukagula gure gurasona baino. Baina hori ez da nire aizparen kasua. Gurasoen bide berbera jarraitu du. Beti izan da zintzoa, esanekoa... Eta gizarajo kompleto bat. Orain katekista da Astigarragako parrokian. Uste dut Astigarragako parrokiako katekista bakarra dela. 28 urterekin, favorez! Familiako ardi beltza naiz ni. Gaztetatik garbi ikusi nuen, puskatu nahi nituen balio guztiak nere familiak irudikatzen zituela. Oso erraz jarri zidaten beraien aurka joatea. Katolikoa eta jeltzalea izan ordez, bani nintzen ateoa, ezker abertzalekoa eta nere familia pentsatzen zuen guztiaren alik eta kontrakoena. Komunioa egin nuen, baina mundu guztia bezala, opariek batik. 14 urte nituela joan nintzen Lezoko gazte topagunera. Nera maitasun platonikoa joatekoa zela enteratu nintzelako. Eta geroztik topagune, gazte martxa eta gazte danbadako lokatz puskak dauzkatetxean. Kolekzioa egin nuen bere garaian. Lezokoa marroi iluna da. Amaiur eta Doniemare garazi bitarteko gazte martxakoa iluntxeagoa eta unsaintxoagoa. Baliteke bidean lokatza ez beste zerbait zapaldu izan ere. Eta denetan lokatz emankorrena, sin dudarik gabe, Urduñako topagunekoa. Entzun ondo, ez Jakoba Errekondok ez brikomaniago tipoak ez baitizue aina holku ona emango. Antidisturbiosen kaskoak baino tomate handiagoak nahi badituzue. Tomateak, zuek nahi duzuen atarea ulertzen diazute. Urduña inguruko parajetako lokatzak biltzera joan. Sekulako baratza puska egin nuen lokatzura balkoiko tiestoetan jarrita. Eta azken bizpahiru urte hauetan, ez da egize pasa zaidan, baina Laudioko danbadara ja nintzen joan. Inondik inora ez gorrotatzera basan izanako, ez. Baina begira, adinean aurrera egin ala, pixkat pereza ezker abertzalea eta arroio guzti hori. Zuei itzaizue pasa?
Hor, iristen da momentu bat, beti gazte gara gazte, gazte gara gazte, gazte gara gazte. Aizue, banila sartu naiz, joder, 40 urte ditudala sentitzen dut batzutan. Badakizue, hasten zeranean une horiek baloratzen, plazer txikiak ital, gin tonic bat itxasuari begira, otordu eder bat lagunekin soziedadean, furgonetan asteburu pasa, iraultza ondo dago, baina pasatu gabe, ezta? Jose Mujikak esaten zuen, mundura zorientsu izateko etortzen gerala. Ba hori, oso ondo, Jose. Horregatik baloratzen ditut gero eta gehiago horrelako momentuak. Itxoin, igual, postmoderno zikin bat naiz. Zinikoa. Pasota bat. Bai? Ba naiz, ezta? Joder, eske zena zuenik egitea, eske ja oso nekatuan nago beti leheneko filean egoten, larun batero manifetara joaten, enkarteladak, bilerak, asambladak, superheroi bat izan behar duzu, ritmo horri aurre egiteko, enaiz, jo, tio, barkatu. Ah, barkatu, amaiera agurra egitea zuzait. YouTube, irabazi arte! Agur?